Zure bai? Bestela bilo ekarrekin, euskalduna? Igual bilo ekarrekin, bai? Bi euskaldun berri, Euskaldun berria, baina... Bueno, moldatzen. Mintza praktika egiteko, perfecto. Bai. Ordan bai, eta aurrak? Aurrak Erreken utzi. Ostabaki. Nik zain dugeitzu bestela. Nahoza bezala. Vale, bor baiet. Bor baiet, galderak, erraxak. Bor baiet. Bea, jarri mikroa eta harira. Hola, ze, urduri edo... Sartu zaituzten bajada honetan, ez? Bueno, izenak? Urko eta? Gema, nungo zate? Leitzarrak. Hombre, leitze ba, erratiteken ere bigarren herria, ze. Leitzeko ez da, leitzeko ez, besakakua. Jendin, azten ditu bi herri. Bueno, eta... Ondoa, bai, guztu eta ondoa. Bueno, personate? Bai. Jakintxoa zarete? Pixko bat. Zuekin puñak eta irakurri dituzu gaztetan. Bai, batzu bai. Eta aurrei ere bai, ezta? Bai. Vale. Denbora, zein fruito jaten jatean gaixotu zen agurne zuri. Zein fruito jatean gaixotu zen... Bai, denbora. Sagarra manzana, ikatza karbon, Bujarra. Trea, hombre gizon. Bai, ondo, sagarra, iepa. Zaga, 1 euro. Osongi. Txalotza da pixkat, Claro, ongi. 20 euro eta garrantzitsuena, 6 segundo besterik ez. Ongi, ze oso ongi. Ongi. Agitz ongi. Baga, denbora, nork abesten zuen, fumando espero al hombre que más... Sara Montiel. Bai? Sara Montiel. Denbora, nola da bestia? Fumando espero al hombre que más quiero. Eta bale. Sara Montiel? Sara Montiel. Bai, oso ondo, bertso bai euro. Venga, txaloto pixkat hemen. Da ondo parte hartu, okei. Zaga, bertso bai euro. Oso ongi. 40, quieto. Eta 13 segundo. Ondo, ezta? Nola zen? Fumando espero al hombre que más quiero. Bueno, a ver, geografia. Denbora, Aragoiko zein bi probintziarekin egiten du muga Nafarroak. Zaragoza eta Huesca. Jakik uste ba? Uste baiet. Zaragoza eta Huesca. Seguro? Bai? Seguro. Bai? Denbora? Bai, denbora. Zaragoza eta... Nafarroak zein bi herrialdekin? Zaragoza eta Huesca. Zaragoza eta Huesca. Eta Burgos? Burgos, Aragon. Tio. Ustoitio muga, Nafarroekin? Bestaldera. Baina hori ez da Aragon. Zaragoza eta Guain Huesca. dela 3 egun pasatu nahi. Orduan, Huesca eta Zaragoza. Bai. Bai, ondo! Duden jartzen du, Zalantza zentu. Duden jartzen du. Zalantza. Pentsatu del Lleida. Taka. Osongi. Bueno, 60 euro, ezta? 20 euro. Eta 26 segundo. Osongi. 26 segundo besterik ez. Bueno, a ver, denbora, zein da Italiako zine jaialdi garrantzitsuena? Italian, Donostian zinemaldia, Alemanian, Berlinale, eta Italian, galdetu gutxo, Alemanian, ni galdetu Italian, venga, Italiako zinemaldi... Italia, mio Ferrari, no, bueno, zuta rango. Bueno, bai, mio Ferrari, gotxutu una bella barricata, pega golpe trincato le piloto. Maratiko Safari. Vai! Vete más por c'è, non è momento di parlare d'amore. Kuionean, paso ingo du, ez da? Paso, begota bat bestela, Venezia, oso zaurra. Denbora galduko dut, paso. Paso, denbora. Paso. 20 euro gutxio. Zuk italieraz bakizu? Eta hori nola zanik egin? O bat bota barri. Arevalo insistia. Arevalo. Venezia. Ya está. Venezia. Ya está. Venezia. Ne paso ingo, eskerrak ez duzen kasurik egin. Veneziako mostra! Bueno, Ordo ni. Paso egin leheno, ondo. Askotan hobea da pasoa denbora galdu baino. Askotan bat, bai. Baina batzuetan, igual, pixka denbora egin behar ditu, eta 20 euro lortzen dituzu. Bueno, ega, bat eta 5, eta zenbat euro? 40 euro. 40 euro. Mira, hau da kultura generala, kultura horrokorra. Osea, hau jakin gabe ez da bizitzerik. Ez dago bizitzerik. Bai ala bai jarri bar da hau. A ver, pues. Ze gure etorkizuna, edo Espainiar Estaduaren etorkizuna agian bere eskutan. Bueno, kultura general. A ber, denbora, zein bi ikasgai gain ditu, omen ditu Froilanek. Educación, o sea, gimnasia, educación física.
leku guztietan saldu zen. Prentxan, telebistan... Edukazio fisika Estela eta... galdetu, Zokete. jendik badaki, zokete, zokete, nik Froilán, Froilán, zokete. Educación física eta... Zein ditu ditu. Sí, el rey, ¿no? Erregenak, Froilán. Educación física eta... Zakizu da? A ver, zein galetu horretan. A ver. Baina, bi ganditxo mentzitut. Euskaldunak, Hombre, igual hori gezurra. Igual hori gezurra. Igual Euskalduna. dena... Eta gaina, errepikatu entzun kurtsua. Eta bigarrenean... Gema, hemen ez dago Euskaldunik. A ver. Paso, Julian, educación física eta matematikaz. Ez, erlijio, plastika. Plastika eta educación física. Plastika eta Educación física, bai. Denbora. Plastika eta educación física. Ez, ingelesa eta gimnasia. Hortzen izate. Bueno, 20 euro. Esta Eta, mañana bueno, euro gutxio. kasu honetan, sordo txarri izan duzulako. Ze gai hau leku guztietan esan duzen prentxan, Los telebistan. Claro, hau jakin barreko gauza da. Bai. Bueno, 2,12, ezta? Ondo, vale. 20 euros. 2,12. Bueno, kulturilla general bauzute. Pixkoat bai. Vale, klariona. ikusten da zen. Pixkoat bai. Tarrena, hau garbi dago. Klariona, Adiós. aspaldiko kontu berriz ere onar. Bai, eskolako kontu bai. Bueno, apunta, hoe, parentesien artean bizten baki, bider erdian eta erokei. A ver. Da, 87, Arogeita zaz. bider 77, Joder. itxi parentesia, gehi, 3.000, 100 eta 71. 71. Nik Venga, egin dezaket? ez, Berdin. zuek aholkatu. Arogeita zazpi bider. Zuek lagundo. Baina ja. Kanpoko ere lagundo, Ah. lagundo. Lagundo, nahi bazu, lagundo. Bat, 7 por 8, 48. Lagundo. Baina berak margotu bardo dena. 7 por 7. Vale? 54, ¿no? 7 por 7. 54 y 55. 5. 52. Aquí. 2. Emebi. Menbi. Haupa motel, venga, haupa leitza. Haupa leitza. 52. Zer, kabe zotz. 4. 7. Arriak altzatzen ondo, enborra mozten ondo. Jarri hor, Matematiketan jarri zer? hor, jarri hor. Ondo. 5.000. Jarri eskinen, Kaso eskinen. kotxea. Hemen. Bost. 5. Kaso kotxea, Zaz. Arribix. Venga, bota. Zer. Bota. Bost. Bota. Bost. Minue. Zazpi. Zazpi. Zortzi eta Ez, zortzi. horrek ez du bale jo. Zortzi. Emaitza ez du bale jo. Zortzi. Bai, telefonokin. 8.000. 8.875. Aridia. 8.000. Aridia. 8.875. 8.000, 8.000 Seguro? Seguro ez, baina bueno, 8.000, 8.000 Denbora. Denbora. Presarekin ez. A ver. Eor. Ez, gaizki dau. Gaizki dau. 7,37. 7 por 7, 49, tú. Zen. Gaizki dau. 87, bider, zein duzu gaizki? 7 Ja, lehendaiziko biderketa gaizki egin da, eta gara, orduan gainontzuko guztiara gaizki. Oker! Gaizkin duzu, maitza duzena, 8.990. Dios! Hogei euro patikera. 0 euro? Bai, Zero. 0 euro. 0. Bueno, urrengoan bai ala bai asmatu behar da. Vale, pues. Hau da match ball bat, vale? Vale. Guazen poti. Bueno, 3,37, ezta? Bueno, lasai, Guain nervioak pixko bat. Ez etorri beti. Ez etxi, Ez. Animo gora. Leitzarra Venga. ezta? Bai. Kasta. Alera, ikusi dut nahiko lantzatu hor, baina azkenik gaizkitiko. Pero bueno, denbora, David Bisbalen Ave Maria abestu. Venga, David Bisbalen. nunca serás mía. Venga, David Bisbalen Ave Maria. Eta vuelta emango dugu. Venga, pilla, a ver. Cuando Cuando serás serás mía. Si te... Si te quisiera. No. Baina, sí. Venga, galdatu normatxi, a ver. Vuelta emango dugu. Venga, estribillo nola da, estribilloa. Ave Maria. Ave Maria, cuando A ver, galdetu. Si tú quisieras, Todo te daría, Ave María. Si tú quisieras, todo. te daría. Txalo beroba. Eskoan nervioa bi. A ver, oain lasai, a ver. Va, dita iru. Ave María. Cuando serás Mía, si te quisieras,
Hola, bai, zuzen, ondo, ongi. Ai, kostata, 20 euro. Match bola ja gaindituta. Bai, lau. Venga, lau eta meretzi ja. Orduan, presta dute? Bai, prest. Lau eta meretzi, 20 euro patrikan. Eta ber, ja, horren ganetaz batzen zen. Ere bai, bale? Denbora, abestu tractor amarillo. Tengo un tractor amarillo. ¿Qué es lo que Se lleva ahora. Tengo un tractor amarillo porque es la última moda. Denbora, oso ondo. Txalo beroa. Tengo un tractor amarillo. ¿Qué es lo que se lleva ahora? Tengo un tractor amarillo. Es la última moda. Bai, 20 euro. Taka, bueno. Ongi. Denbora, lauta hogeita maika. Ondo Berneo, lauta hogeita maika. Eta berrogiro patrika. Jarroi euro. Bueno, azera LP bat. Igual, Agian kanta bat eta da udako hita. Bai, abestia asmatu barko ze pixka bat. Bai, igual. zuk ere ahotsa... Zer, nune bilizia? Ojalá. Ordo ze, senarri asko. Katarro hartuta Hau, ditu. Bronka asko. oiukatze. Hori da, berari, Humorea amio izan dut mala Bai, ditxonek ere. pixkoa da. Leitzarrauak eta kuidau. Abesten ondo. Demora, nola zaten da udaletxea frantsesez. Udaletxea frantsesez. Den frantziar frantsez asko dao. Venga, mucho. Venga, Udaletxea frantsesez? Horri. Udaletxea frantsesez? Barkatu. Udaletxea frantsesez? Udaletxea frantsesez? Bota. Segundo. Denburi. Lemegi. A ver. Lemegi. Frantzesa ez da osona, lemegi. Nola esan duzu? Bai, hori da, Hotel de Vil! Mira, honak ere bazekin, ez da? Honak ere bazekin. Amigo. Ikusten dut frantxez bat eta Hogei euro ere, Patrikela. 20 euro. Bueno, ya está, ze maduro. 20 euro. Bueno, 20 euro, ja denbora agortuta, lauta berroita mezortzi. Txalo bat. Ya está. 20 euro. Bueno, 20 euro, behintzat. Ze, pardel pakete bat erosteko, niña? Venga, Biderbi. Bai, orduan, biderbi bai. Espera, menien deskoztau, segun ze proba den. Venga, biderbi, venga. Espaustu gainditzen zehan dut, 20 euro. Vale, orduan, por baiet. Bai, bos baiet. Oso ondo, venga, por baiet. Jokua eta 40 euro jokua. Hombre, klasiko bat gure saioan. Eta gaina, zuen besederako. Ze, abesten eta dantzatzen trebea zerretela erakutsi dugu zuen. Horri eskerrutu zuten diru pixar bat. Bai, neska, bai. Orduan, Adi, kaso honetan, zuk iman duzu proba. Bale, eta zuen erekin. Ados, orduan, zer inbar da? Adi, 6 lagun, bilatu, onatekarri, eta guztiok inbar zute ondo abestu eta ondo kantatu, Makarena! Horretarako, minutu bat! Venga, azkar! A ver, Amaia non dago? Venga, lagunak eta karri! Venga, lagunak! Venga, 6 lagun ekarri! Eta, Torri. dale tu cuerpo alegría, Macarena! Bat, bi, venga, bertze lau! Makarena antzatu barro mendo, torri. Bina, bestu bai, Bai, torri. Zue jarraitu! Iru. A ver, venga, iru, oso ondo. Non dago laugarrena? Maribel, ven. Iru, venga, karri, a ver! Venga. Da iguali. Laura, Venga. vamos a bailar la Macarena, ven un poco. Venga, la, bertze karri, venga! Macarena, ven. Azkar! Torri, Maribel. Baize Macarena beste! Venga. A ver, beste bat, hementxe, bost! Iru, lau, bost. Venga, beste jarri, vale! Macarena antzatzea. Bat, iru, lau, bost! Bat, mesedez, Jarri hementxe! Bat gehiago! Venga. Venga, ya está, A ver, bat, bi eta iru! Dala tu cuerpo alegría, Macarena! Dala tu cuerpo alegría, Macarena! Macarena! Denbora! Txalo bat! Torri, apai. Quieto! Torrenat! A ver, lehenbiztiko gauza, eskerrik asko partartzagatik. Baina ez duan, a ver, 6 lagun topatu ditu eta karri hori bai. Macarena dantzatu eta bestu, bueno, ere bai.
modu horretan mendu ere bai. Baina, Bale, kunet. Denbora. minuto bateko kontua. Eta biliztea arratzen da zendia bilaka. 2 segundo batik. 2 segundo batik izaten aldia, 40 euro do 0. Eta kaso honetan, ustezu baiet? Bai, uste baiet. Bai, proba gelditua, 48 segundo, beraz, Txalo, sondo. Eskerrik asko, kuadrilla? Bueno, kuadrilla, venga, bat. Okei. Gehi, berrogei, ez. Zimadu zuer? Hogei. Hogeita Ya está. Berrogei. Bueno, ez da asko. Baina dela 5 minuto, 0 zen. Beraz, bena. Guazen maskatzea orduan. Bai, guazen. Ba, zuek horrekin ordaino eta zeo zer falta baldin bada. Bermeo, produtzinue, ordaino guztu pixkat, ez? Vale, iba zen. Dala tu cuerpo alegría Macarena.